beste inorren behar nahi, etorkizuna bukatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditu maite, elkarrekin bizi nahi dugu solik, ez dugu beste
inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez beste Des d'Euskal Herria, units de la mà, us volem traslladar el nostre missatge de recolzament i solidaritat. Catalunya, al igual que Escòcia, Euskal Herria, de mateixa manera que qualsevol nació del món, té tot el dret a decidir sobre el seu futur, sense cap mena de submissió, impediment o ingerència externa. Des d'Euskal Herria us traslladem el missatge de que el futur de Catalunya és a les vostres mans. No apagueu la vostra il·lusió, és la vostra oportunitat, és el vostre dret, és el vostre futur. No desistiu i seguiu endavant. Visca Catalunya lliure! Gora Euskal Herria eskatuta! Urretxu Zumarrako Euskal Herritarrok eskutik helduta, elkartasun mezua bidali nahi dizuegu. Kataluniak, Eskozia, Euskal Herria eta munduko beste nazioek bezala, bere etorkizuna erabakitzeko eskubide osoa du. Inoren menpekotasunik gabe, inolako trabalik gabe, inolako kanpo eskusatzerik gabe. Horrela, Euskal Herritik gure esku dagoela adierazi nahi dizuegu. Zuen esku dago Kataluniaren etorkizuna. Ez utzi zuen ilusioa zapuzten. Zuen aukera da, zuen eskubidea da, zuen etorkizuna. Ez etxi eta egin aurrera.